Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Elizondoko futbol zelaiera gerturatu gara, Kiltxaur dira. Uxoa bertizekin geratuak gara, gaur egun Osasunako jokalaria dena. Goi mailako kirolarientzako beka bat eskuratu eta Estatu Batuetan 4 urte eman zituen. Goazen ba, berarekin hitz egitera. Arratsaldeon, Uxoa. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, arrasongi zu geroi. Ondo, bai, hementxe. Zure, zu futbolaria zara, ez? Hoi da. Eta hemen hasi zinen jokatzen, ez? Bai, zure etxean gaude. Hemen hasi zen dena, bai. Arras oroitzapen politak, emozioz betiak. Eta, bai, hementxe 9 urtekin hasi nintzen hemen futbolen jokatzen. Eta hemen berriz bueltatzea, arrasentzazio polite. Gustoko duzu, ez? Bai, bai. Elizondokoa zara zu, ez? Hoi da, Elizondokoa naiz, 23 urte dut, eta gaur egun Iruinen bizi naiz, baina bai, Elizondokoa naiz. Eta hemen hasi zinen neska talde batean edo? Ez, ni futbolen hasi nintzenean, ez zegoen neska talderik, eta egie da futboleko taldean sartzea pixket lotxa edo beldurra ematen zitela. Zorionez, nire adineko lehengusu bat banuen, eta bera taldean izatea ere eman ziten pixko segurtasun maila hoi, eta animatu nintzen, gurasoak eta familikoek animatu ninduten sartzera, eta horri esker, hemen pastu nituen 9 urtetatik 13-14 urte arte. Urte desente. Hoi da, infantileko 2. maila arte, gero ja Nafarroako federakuntzak ez dakute talde mistoak izaten duzten. Eta hortik joan nintzen Iruneko Marino taldera, 13-14 urtekin errantuten bezala, eta hor 5 urte pasan dituen, 18 urteak arte. Eta zer dela eta ez dute usten horrelako talde mistorik? Ez dakit, lege bat da, ja 13-14 urte infantileko 2. urte arte ezin dela talde mistorik gehiago izan, eta ja bakoitzak bere bidea egin barra du. Eta nola sentitzen zinen neska bakarra izanik taldean? Arrandatzuten bezala, hasieran lotxa, beldurra, arratxikian nintzen ere bai ez, baina behin sartu nintzela, bertze bat sentitu nintzen taldean, taldekide guztiak arras ongi tratatu ninduten, gainera partidak genituenean, horretzen ez lesakan jokatzen ginuela, eta beti guztien zidaten lehenbiziko niri dutxatzen, aldatzeko ere bai, sartu zu, gero gu, txapo. Eta alde horretatik nik ez dut esperientzia hori izan, diskriminazio maila horiek izan direla, ez ni beti arras ongi. Gustora sentitu zara. Bai, arras, bai. Eta gero, esan duzu, Irunera joan zinela, ez? Hoi da, bai. Eta orduan, Elizondotik Irunera joan behar zinen, ia egunero entrenatzera edo? Astean 3 joaten nintzen, gero asteburutan partidak izaten ginen, lau egun astean zehar, eta bai, gurasoak arras ongi portatu ziren, dena zordi gurasoei, ze, ni joaten nintzen futbolian jokatzera, lagunekin egotera, plazerra zen eretzat, baina gurasoentzat lanetik atera niri hartu Irunera eraman esperatu 2 ordu ni entrenatzeko eta gero eraman bueltatxera. Ikusten zuten, ez? Hor
zu gustoko zenuela futbola eta Bai, ona zinela, ez? Kusten zidaten zoriontsu nintzela eta futbolin jokatziak zoriontsu egiten zitela eta beraientzat, pues, ez dakit, alaba batengatik, pues, olako gauzak egiten dire. Eta gero, 18 urte bete eta nola joan zinen? Bai, Irunen hasi nintzenean, hasi zidaten deitzen Realetik teknifikatzeko, Beitu. Euskadiko selekzioakin ere egon nintzen 3 urtez, Espainiako txapelketak eta horrela jokatzen, eta, desplazamenduak luzeagoak ziren, ikasketetan ere gora jaten nintzen, orden, hasi nintzen ikusten etorkizun batean bi arlotan maila altu mantendu nahi bali manuen zerbait ezberdina edo pentsatu behar nuela. Orden, beti jakin izan dute, estatu batuetan bazirela kirolbeka batzuk, eta informatzen hasi nintzen, eta batxiergoko 2 urteak pastu nituen froga ezberdinak pasatzen, ingleseko azterketak imaginatzen dut, pasatzen, eta azkenean agentzia batekin kontaktatu nuen, agentzia horrek egiten zuena zen, zuk bidaltzen zenion zure futboleko momentu horik onenak bideo batean eginak, eta horiek bidaltzen zituzten unibertsitate diferentitara. Audizio moduan edo, ez? Hoi da. Orduen, entrenatzialeik ikusten zuten bideoi, eta gustatzen bali mazitzaizien edo lo que sea, kontaktatzen zizuten, eskaintzen zizuten prestaudena emateko edo beka hori, eta hori ja zure esku gustatzen zaizun lekua, unibertsitatea, hoi da. Osa, nahiko zaila da, ez, horrelako bat eskuratzea orduan. Zaila da beka euna lortzea. Nik hori nahi nuen, ze estatu batutako unibertsitateak arras garestiak dire, eta impensable niretzat bekari gabe joatia. Eta azkenean lortu nuen euneko beka bat lortzea, gainera leku lasai batean, nik ez nuen nahi 4 urte pasa Nueva York edo San Francisco edo Los Angeles bezalako hiri batean, gehien batez Elizondo batetik olako aldaketa handi bat izatea, eta gainera ez dakit urte bat balin bada, ez zait importa, esperientzia hori, bai, baina 4 urte ikasten eta olako bizimodu bat eramateko nahi nuen leku lasai bat, eta txikia edo ez hain handia, ez? Eta nola joan zinen? Joan nintzen Springfieldera, Missouri. Springfield, ala! Bai, Simpsonen iria, bai, Missouri estatuan, eta izugarri gustatu zitzaiten, bai, haunitz. Zer ikasi zenuen, karrera bat ikasi zenuen kirolarekin batera, ez? Bai, hoi da, ikasi nuen ingenieritza informatikoa, eta aldi berean, unibertsitateko soccer edo futbol taldean jokatu izan nun, eta izugarrizko esperientzia, bai. Eta ingelesarekin nolan? Ze, karo, batxilleroko maila zeneukan imaginatzen dut, ez? Bai, batxilleroko maila nuen, eta gero aparte nire kabuz ere, erran dizuten bezala, froga horiek prestatu nituen, 2 urte buru belarri egon nintzen inglesa ikasten, baina gramatikalki eta hola, arras maila ona, edo desente bat eraman nuen. Eta uste nuen, maila desente batekin jaten nintzela, ailegatu nintzen arat, hasi nintzen solasten edo zerbait ulertzen, eta jauz, zero patatero. Oroitzen naiz lehenbiziko entrenamendua, sartu ziguten denei aldagelan, eta hasi ziren taldekide guztiak solasten, eta nik erren nuen, ez dut jauz ulertzen. Baina jauz, zero. Zen nolako sentsazioa zen hori? Hotza, hutsunea handia, ezin zara zu zaren bezala espresatu, ez dakit ezagutzen aiz datzuten edo ez dakit, arras... Gogorra, ez? Hasiera gogorra. Bai, gogorra, bai. Mentalki prestatuan nintzen urte gogor bat izan bartzela. Lehenbizikoa urte gogor bat izan bartzela, baina aiagatzen zaren arte eta momentu txarroiek... Pasatzen duzun arte, pastu behar diren gauzak dire eta punto. Eta zerke egiten zizun adibidez, nahiz eta egoera gogorra izan, hor jarraitzea eta horren alde pixkat borrokatzea? Nire ametsa zen. Nik argi nuen karrera trabar nuela eta futbolin jokatu nahi nuela. Nire American Dream zen. Eta ez dakit, honeko eta txarreko nahiko buru gogorra naiz. Eta argi nuen
nire uneko mamar nuela, hori lortu alizateko. Gainera, imaginatzen dut, ez, beken kontuekin, beka gero justifikatu beharra dagoela, ez? Bai. Osa, nahiz eta beka eskuratu edo eguneko eguna hori eskuratu, gero justifikatu beharra dago eta nota honak atera barko dituzu, ez? Futbolean maila Hoi da, honak gutxi. eske, asmentan, ze ongi beka duzu, 4 urteko eguneko eguna, baina eske ikusten ez dena da, urtetik urtera renovatzen dela beka hoi. Dena gainitu behar duzula eta nota honekin, bekako Diru laguntzak jausten ez jausteko. Zelaian ere, zure entrenatzaile zuregatik apostatzen duena, zuk ere zelaian demostratu beharra duzu zergatik zauden hor eta zergatik duzun beka hori. Orduan, presioa, ez? Presio gogorra da. Momentu batzutan gogorra da. Azkenean, nik nire buruari presioa sartzen nion, baina ez dakit nik uste zinezkoa dela presioi ez sentitzea. If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just may run away from you. You'll never know quite when, well, then again it just depends on how long the time is left for you. I've had the highest mountains, I've had the deepest river. You can have it all, but now keep moving. I'll take it in, but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, I'm on top of the world, Waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, been holding it in for a while, Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top. Eta geroan, adibidez, erresa izan zen zuretzate lagunak aurkitzea, jendea ezagutzea, edo nolakoak dira Amerikarrak, Estatu Batuetako Gauza da, jendea? ni ja talde batean sartu nintzela. Futbolarian nintzen, futboleko taldean ja sartu nintzen. Gero ere bai, inglesez nintzen arrasongi moldatzen, baina nahiko neska erekia naiz. Orduan, nik ez dut arazorik sentitu lagunak egiteko, gero bai, international group bat, talde bat bezala ere baginun, lehenbiziko urtean sartu ginenak, unibertsitateak ere antolatzen zituen bidai ezberdinak atzerriko jendearentzat, orduan ere bai, futboleko taldea, karrerako taldea, internationalen, atzerrikoen taldea, orduan nahiko lagun mota desberdinak dituen eta... Ez zinen bakarrik sentitzen ezertarako, ez? Keba, inolaz ere, ez? Eta familia eta falta motatzen zenuen, o? Bueno, eske ez zinezkoa da faltan ez botatzea. Badire beti momentu honak eta txarrak eta... Estatu Batuetan egotian, ez dakit Irlandan edo Alemanian balin bazauen bezala bakizula, ez dakit. Edo zer gauza gertatu eta hegazkin bat hartu eta segituan zaudela. Azkenean sentitzen zara bai urrun zaudela eta nahi duzunean ezin zarela bueltatu. Orduen, bai, izan ziren momentu batzuk bai faltan botan dituela, baina, bueno. Bisitan etorri ziren gurasoak eta? Joan ziren graduaziora azkeneko urtean. Beitu? Bai, arras momentu... Polita, ez? Polita, bai. Gainera hor, graduazioak ere egiten dituzte olako kriston jaia da, ez? Da, hemengo zure boda bezala. Izugarrizko emoziozko eguna, gainera zure gurasoak horren maietan kustia hain urrutitik etortzian eta 4 urte intentxo horiek pastuta gero, graduatu zarela azkenean ikustia eta horla ateratzen zarela hartzera eta hori dena, bai, emozioz eta. Ze polita. Bai, arras. Eta zu ere tartean etorria zinen honea edo ez? Bai, etortzen nintzen... Eguberritan igual? Eguberritan, eta gero etorri nintzen lehenbiziko 2 udetan. Gero 3. udan gelitu nintzen lanean, nire karrerako praktikak egiten. Beitu. Eta gero ja azkeneko uda zen, ja, bueltatzen nintzela graduatu eta gero. Bai. Eta orain egiten duzu, partekatzen duzu pixkat zure, imaginatzen du lana, karreraren zerikusirik daukan lan bat eta futbola. Hoi da, bai. Suerte izan dunez, azkeneko urtean hasintzen, ja, lana bilatzen, ere arloko lana bilatzen. Eta suertatu zitzaidan Iruñeko, Alemaniako enpresa bat, baina Iruñen lan egiteko.
eta kriston proiektu polita zen, eta jatorri nintzen lan horrekin donat, eta bai, Iruñen nago lehen urteko maiatzetik, maiatza bukaeran ekainetik, eta aldi berean Osasunan jokatzen dut, bai. Osasunan? Sortea dut konpaginatzen dutela momentuz. Ze ondo, ez? Bai, bai. Ba, gainera buruan duenez, ja lanean hastiman nintzen ja arras-arrazaia izango zela futbolia jokatzea, baina momentuz aldut, bai. Eta nola da partekatzea, azkenean, denbora gutxi izango duzu zuretzat, ez? Bai, bueno, futbolean jokatzen niretzat nire momentua da ere, bai. Bueno, hori da. Orduen, pues, arras zorteduna sentitzen naiz, ez azkenean lan bat dutela, gaur egun lan on bat izatea zaila dela, eta gainera gustatzen zaitena egiten dut, futbolean jokatzea dela, bertze lagun batzuk ere egin ditu dela, eta biak gustatzen zaizkidala. Nik uste ez, arras balantza polita sortatzen duela nire bizitzan, eta momentu zorrekin, bai, arras. Eta han, Estatu Batuetan zeundenean, nolakoa zen entrenamendua eta unibertsitatea partekatzearena? Ohituta daude horretara, Bai, ordutegi aldetik arras ongi. Ze, bueno, han atletak deitzen diote unibertsitateko kirolariak direnei, eta beti privilegio bat badute ez, klaseetan inskribitzeko beti lehenbizikoak daudela. Beitu? Orden, behin jakinta zure futboleko, nire kasuan futboleko ordutegiak, ja sartzen nintzen nire klaseetan, ez koinziditzeko ordutegiekin. Orden, lehenbiziko sartzen dira kirolariak, eta gero ja ikasle ordinarioak edo, bai. Orduen, erresa edo alde horretatik ongi. Gero, egia da ez, aldaketarik handiena notatu nuena Estatu Batuetan zen, kriston garrantzia ematen diotela fisikoai. Bai, Orden, klara, jagatu nintzen lehenbiziko urtean meharra txikia, eta nik pesa bat ez nuen nire bizien ukitu. Eta horreitzen ez, denboraldiko lehenbiziko astean, eraman zidatela gimnasiora. Baina nurrengo guan ezin nintzen guatzetik atera. Kriston agujetak, bai, gogorra. Eta pesak besoen dako, eta? Besoak, hankak, denetako. Eta hasi ginen ere froga fisikoa pasatzen, lehenbiziko astean, goitika botatzen, gaizki. Bai, Bai. Pues horrelako fama ezberdina dute Amerikarrak, ez? Estatu Batuetako, ez badute hola, ez dakit, gaizki jaten dutela, igual ez diotela Osasunari hainbesterako garrantzia ematen. Arras extremistak, bai, edo bat edo bestea. Kirolariak al 100%, baina gimnasio, six-pack, increíble, eta gero daude bertzatzuk, hot dogs, hamburguesak, Netflix, eta chill. Eta chill. Bai. Beitu. Bai, arras, bi muga arras ezberdin, bai. Eta gero unibertsitateko sozializatzeko moduan, momentuan, bazen pelikuletan agertzen den modukoa, horrela dituztela bakoitza bere etxeak edo fraternitateak. Pasada bat. Gainera, ni bizitu izan nintzen kampusan 4 urtetan. Lehenbiziko erresidentzian edo? Lehenbiziko urtean residentzian, zen lehenbiziko urteko ikasle guztiek derrigorrez residentzia horretan. Eta gero gainontzeko hiruek egon nintzen apartamentu batean nire bertze hiru taldekidekin. Apartamentuak, baina lujozko apartamentuak. Claro, apartamentua etxe moduko batzuk, ez? Pasada bat, sartu nintzen apartamentuan, eta zen, sukalde kristoina, gero salon bat haundi sofakin, kriston telebistakin ja, unibertsitateak emana, Sartu nintzen nire kuartura, kriston kuartua, kriston guatzia, dutxa hidromasajea, vestidoria, bai niretzat, eta ni, zer dau? Orduen egon nintzen hor nire unibertsitateko azkeneko 3 urteak, eta hasi nintzenean kampusa behiratzen eta ikusten, flipatu zen bertze hiri bat bezala. Super raundie, zukarran duzun bezala fraternitateko etxe masibo horiekin, eta pasada iduri zen pelikula batean nintzela.
Eta hori kirolaria zinelako, edo hori... Apartamentu horiek bai. Bai, Bai, apartamentu horiek ziren bakarrik kirolarientzat. Ginen futboleko taldekide guzieko, remiziko plantan, gero futbol amerikanoko bertze batzuk, beisbol, basket, osea, balonzestoko jokalariek denak apartamentu horietan. Eta arras guai, arras ongi. Eta nola moldatzen zinen, adibidez, lehenengo urtean, ez? Pues imaginatzen dut, hemendik etxetik kanpo joaten zinen lehenengo aldia izango zela, ez? Nola moldatzen zinen zure kabuz gauzak egiteko eta antolatzeko? Pues bueno, ez bakizu gurasoak ez daudela hor, dakizu zure kabuzin barra duzula, bertzeraino horek ez dizula inen, eta pues bueno, pues inglesakin parparka alduen moduan komunikatzen, eta hola ikasten da dena, Hola ikasten da momentu horiek... Beharrak eragiten du, Beharrak eragiten duena, bai, hoi da, eta nik inoizen duen ireki kontu bat bankuan. Eta hoi inglesez zitia, eta arat, osan bizitzen egoteko behartuzu papeleo... Bisak, papera, justifikazioa, ez? Hoi da, eta kriston mobidak, baina, bueno, egin barra zen. Bueno, behintzat unibertsitatea izatea, ez? Hori baiek, imaginatzen dut unibertsitateak lagunduko zizula, ez? Bai, eta gehien bat nire entrenatzaileak. Bai, Oroitzen naiz, ailegatu nintzenean bere etorri zen aeroportura nire bila. Bai, Eta niretzat 4 urtetan izan da nire aita bezala. Bai, gainera, sentitu nintzen arras arropatua beregan hasieratik, ezak nik usteia, bera hasieratik ez dakit zerbait sentitu zen nirekin eta hartu zidan alaba bat bezala, eraman zian bere etxera, bere seme alabekin. Familia ezagutzera. Dena, egunero, baldin bazen edo Thanksgiving break edo zerbait olakoa, nahi baldin baduzen etorri nire etxera, eramango dizut erosketak itera, behar duzuneko nirekin kontatu, niretzat izan da, aita bat bezala, edo zein arazo izan baldin baduten, argi izan dut, berakin kontatzen alduela. Zer garrantzitsua denez, horrelako jendea kanpoan topatzea, ez? Bai, arras arropatua sentitu izan naiz beregan, eta gauz horiek hain urrun egonta, pasada bat da, bai, hau nitz eskartzen duzu, bai. Back in Missouri, yeah. Back in Missouri, yeah. Every time my bus wheels hit the foothill, there's no limelight, and I'm alright, 'cause I'm almost home. Where they love me, where they know me, where they show me. Back in Missouri, yeah. Back in Missouri, yeah. Every time my bus wheels hit the foothill, I'm in Missouri. Back in Missouri, yeah. Eta ipatu duzu osoa Thanksgiving, ez? Horri da egun garrantzitsua, ez, Estatu Batuetan. Bai, hoi da, eta oroitzen naiz ez, nire 4 urtetan, lehenbiziko Thanksgiving breaka pasatu nuen entrenatzailearen etxean bere familiakin gaina etortzen dire gurasuak, anai-arrebak, hemen egu herritan bezala, bai, eta dekoratze dute etxea, maila, pasada bat, nik uste duen ez dakit hemen bertze bazkari normal bat bezalakoa izan bartzera, baina keba, biderkatzen dutena... Biderreun. Eta gero bertze hiruak joan nintzen nire taldekideen etxe diferentetara, bai urtero beti erretentzen nahi gozun, etorri, nire gurasoan dutela zuegotia, no seke, eta jops, superpollite. Beti zenukan horrelako aukera, ez? Familian egoteko edo talde... Eta udan galitzeko ere bai, eta nahi balin banduen pasatu horregu berriek ere etorri nire etxera, hortako izan dire beti super eskuzabalak, inoiz ez naiz bakarrik gelditu kampusean edo arras eskuzabalak izan dire nire lagun guztiak, bai. Adibidez, Amerikarrak, Estatu Batuetako jendean nola deskribatuko zenuke horrela, eskuzabalak, alaiak, itxiak? Dira,
nik solastantu nire esperientziaz, noski. Niretzat dire arras individualistak lanaren arloan, ikasketetan ere bai, oza, bakarrik beraiek duten nota berena, beraiek dute laniko berena, eta zuk beraiei ezkentzeko egingo dute lo que sea. Baina gero lagun bezala dire arras eskuzabalak, edo zer gauzingo dute zuri jausez faltatzeko, ongi sentitzeko, eta horren lan arloan eta arras serioak dire lanien ere bai, ikasketetan, arras serioak, arras langileak, eta gero, kuriosa da, zen nire, egin nintu nian praktikakan, uda horretan, hasi nintzen lanien, eta entrevistak eta dena super serioak, formalak, lana ere bai zen inorek etzuen solasten eta hola. Baina gero, bai, sortzen zuten bazkariak eta afariak. Eta hor bai. Eta zen desmadre bat. Osea, pasatzen zuten alde batetik bertzera. Lanean super serioak eta zorrotzak eta isiak eta hotzak bezala. Baina gero ja lanetik atera eta ja transformatzen ziren. Bai. Eta zer dela eta uste duzu horrelako aldaketa egiten dutela, edo horrelako bereizketa sakona edo zorrotza? Bueno, nik uste arras barneratua dutela ez, bizi dire laneko. Bai, ez? Garantzia handia ematen diote. Baute filosofia hori, bizi dire laneko, ez da hemen igual bezala lan iten duzuela bizitzeke, edo gero terrazetara joateko eta kaina bat hartzeko, edo que sea. Bai. Han, esan, jubilatzen diren arte lan iten dute asako pako, gero kriston jubilazioa gaten dire flodiria maia maira, osea, kriston etxe dute lakuetan eta hola, baina jubilatzen diren arte uste dut lan egiten dutela 50%. Baina zergatik egiten duten olako aldaketan ikusten ja ebaditzeko lanetik, altatzeko behar dutelakoz. Behar bat bezala ikuste dela, bai. Eta adibidez, sozializatzerako momentuan eta jaiak nolakoak dira edo honekin konparatuta, badakit konparazioak normalen ez direla egiten, baina... Pues mira, eske nikan paso nituen unibertsitateko urteak. Orduen, maioria edad da 21 urte dituzuen nian. Eta ni joan nintzen 18ekin. Claro. Orduen, nire 3 urte hor pasatu nituen, berez ezin duen edan. Eta unibertsitatean kriston bestak montatzen ziren, bestak etxetan, ez da hemen bezala tabernetara tratzen zarela. Bai, diskoteka edo. Diskoteka eta hola, bai baziren hirian eta tabernak eta hola, baina ez da hemen bezala. Han jaten ziren ja helduak, bertze intentziak, bertze giro bat. Baina unibertsitateko giroa zen deskomunala, makrofestak ziren. Bai, Etxak, baina... Unibertsitate guzti ez duen fraternitateko etxe horietan, dena hautsi edo zer gauz kusten hazin hor barnean, baina edo zen gauz. Imaginatzen dutuzun gauz guztiek edo pelikuletan kusten duzun gauz guztiek, benetan? Pasten dire. Enaiz hasi behar kontatzen zerko zinen, baina bai. Venga, kontatu zerbait, Uxoa. Kontatu daitekeen zerbait. Bueno, pertsonak biluz ikusi niten pasatzen korrika, botatzen balkoitik behiti. Benetan? Eta ja, ez gehiago kontatuko. Osea, unibertsitate urte horiek haientzat dira, vamos, erokeriek. Claro, gero azkenean lanean egon bar baldin badira, bere bizta osoa lantalan, azkenean. Lantalan eta gainera, ikasiak ja atratzen direla unibertsitatetik kriston hipotekakin. Ze bai soldatak arras altuak direla han, baina unibertsitatea arras garestia da. Orden pasten duzte beraien 10-15 urteak, lehenbiziko 10-15 urteak lanian unibertsitatea pagatzen. Ez karo, hori beste kontu bat da, Estatu Batuetan guztia da, hezkuntza bai osasuna, bai dena pribatua. Osa, badire unibertsitate publiko eta pribatuak, baina denetan ordaintzen duzu. Publikoak pixket, merkeagoak dire, eta pribatuak garestiagoak, baina denetan ordaintzen duzu pastizal bat. Baina haunitz. Zure kasuan zuke hori ez zeneukan, ez? Niko hori ez nuen eta bertzela zingo nuen, imposible, bai. Eta adibidez, osasunaren kontua, noizbait gaixotu zinien eta joan beharra izan zenuen ospitalera, eta? Nik ez, baina ospitalen ez nuen
gaurik pastu dezioz, baina bai atzerriko bertze taldekide bat joan zen, ze atarazitzaion alergia bat aurpegian, hasi zen baino nintxatzen eta gaizki jartzen, joan zen, sartu zioten zerbait ez dakit zer zen, Eta 2 ordutara doia pastu zitzaion. Eta bueltatu zen, eta erten dizut ze faktura llegatu zitzaion etxera? $7,000. $7,000 2 orduren gatik? 7,000 bai. Pintxazo baten gatik? Bai. Ostras. Eta, unibertsitateak eskaintzen zuen osasun seguruak, kubritzen zuen 182. Eta horren, pues, nahiko ongi atrazitzaion. Baina baita ere, Pasada bat. iaia 1.000 euro edo pagatu behar izan zituen. Honitz. Ostras. Da pasada bat. Nik ikusi nuen ez sinesten. Baina, etzen egon ez da 2 ordu. Eta hoi, pues, kamila batean etzana, ez dakit zer sartu zidioten, baina izan zen reakzio alergiko bat, eta punto. Eta jendeak ze pentsatzen du hori buruz, guztia privatizatua egoteari buruz, eta inbeste kostatzeari buruz? Nik uste normalizatua dutela. Horrekin sortzen dire, ikusten dute olakoa dela. Eta zuk esaten diozunean, ni bizi naizen tokian, osasuna publikoa da, eta ni doaini joaten izke... Osasuna, eta nik erten duten enera, hemen unibertsitatea, hezkuntza zenbat kostatzen duen, pribatu bat, edo Iruñako pribatua, edo Madrilgo pribatu bat, gehienez igual, zakit 10.000 euro. 15.000 euro ordaintzen duzula hemen, ez dute sinesten. Uste dute edukazioa arratxarra dela. Uste dute geroz eta gehiago pagatzen baduzun. Geroz eta hobeagoa da, Geroz eta hobeagoa dena. Pixkat filosofia hori badute baita ere, ez? Diruarekin, kapitalismo hola barraz pasatia, ez? Bai, ordez baute kriston obsesioa lanakin, kriston lana izateakin, dirua izateakin, eta nik ustez bizitzen atzentzen direla. Gero erran dizutena jubilatzean, baute kriston diru pile, bauten kriston etxiak eta hola, baina... Zenbat urterekin jubilatzen dira? Nik uste hemen antzeko, igual pixket lehentxasago 58, hola, baina 58 urte arte ere bai bizi bat duzu. Eta nik uste urte horiek ere garrantzitsuak direla bizitzia. Eta zein izan da handik erabaten duzun gauzariko garrantzitsuena edo kutxunena? Pues bira, 4 urte horietan ikasi nuen naunitz nire buruez, ze hartzen dizutena gauzak nire kau zitiaz eta hain bakarrik batzutan sentituz eta inor gabe egonta ikasten duzu haunitz zeintzuk diren zure puntu fuertiak, non igual gaizki pasan duzun, orduan arrasongi ezagutzen du nire buru eta badakit zeintzu diren nire ahultasunak eta edo bertze puntu horiek. Gero ere bai, gauza txikiek, igual iduritzen aldu arras populista. Baina niretzat orain lagun batekin kafe bat hartzia eta ordu batez solasten egotia, nik kriston baloren baten dut horrei. Edo familiako bazkari batera joan alizatiak, niretzat hori da pasada bat. Eta hemen eski ez dugu balorik ematen, baina han konturatu nintzen kriston garrantzia duela eta ez dugula gauzoiek baloratzen eta garrantzitsuak dire. Bai, duela zenbat bueltatu zinen gutxi gora bera? Urte bat, bai, pixko gehiago. Bai. Eta zergatik bueltatu zinen honea? Pues, bira, inuen ere graduko TFG-a enpresa batean, azkeneko hilabetetan, eta eskaini zidaten galitzia lanian 2 urtez. Eta hain gustora nintzenez, nik aran, eske hor gaitza mana izen 2 urte. Ja, betiko ez. Gaitza marri bertze 2 urte, eta gero ja eske enez bueltatu bar. Eta zorionez ere hemen banuen arrasaukera hon bat, bidaiatu bar nuela ere bai lanakin ta hola, eta erranuen familia da, etxekoak dire, nik ja bizitut hemen 4 urte eta esperientzia arras polite kartzen duen erekin, eta nik uste momentua dela ere bai etapa bat izteko, bertze bat azteko nire bizien, eta etxekoekin eta matxikin eta urte horiek ere probesteko. Bai. Eta zaila izan zen baita ere, zean hain gustora zeunden eta hainbeste jende polita ezagutu zenuen, zaila izan zen gero honea bueltatzea? Gogorrena izan zen beraieta zagurtzia. Ze hemendik joaten zarenean bakizu
bueltatu barzarela edo ezpaden 4 hilabetetara, edo 6 edo 7 hilabetetara bueltatu barzarela, kusi behar dituzula gurasoak, lagunak, familiakoak, baina ja hortik tortzen zarenean, hartzen duzu, unaten ez horri behar hain maiz. Tortzen naiz bisitan urtean behin, edo 5 urtetan behin, baina ez da berdina izan behar, ez dut lagun hauek hain maiz ikusi behar, eta eskela urtetan, ez da bakarrik lagunak direla, baizik eta bizi zara beraiekin, joaten zara bazkaltzera beraiekin, entrenatzen zu beraiekin, pasaten zu eguneko 24 orduak beraiekin, eta ez dire lagunak bakarrik, dire zure familiakoak. Hango familia. Eta horretzen naiz agurtzia beraietaz, kontakten segitzen dut, baina ez da berdina. Ez da berdina. Eta hoi bai izan zela, horretzen naiz hemen lehenbiziko 2-4 hastiak pastu nuela arrasaizki. Asumitzen, hemen nintzela, ez nintzen egokitzen, faltan botatzen nuen hango bizimodu, hango lagunak, eta agurtzia beraietaz izan zen momentuik okerrena. Bai. Bueno, behintzat orain hemen pozik zaude, ez? Arras. Balantze ona, ez? Eskuratu duzu futbola eta... Da, hemengo lagunen kuadrillakin atratzen naiz, lagunekin, familiakin egoten naiz, Iruñen nere bizie sortu dut, lagun berriak egin ditut, arras gustora nago. Bai. Eta horrela bukatzeko kontatuko diguzu anekdota bitxiren bat edo? Han pastutakoa? Bai. Eska hondiz ditut, baina... Noski urtetan? Bai. Kontatu behar dizut bat, hemendik Estatu Batutara joan aurretik, arras gaztean nintzen eta hola, eta pixkot familiakoak ere bazuten urduritasun kezka, eta nire osaba batek erantzian bira. Nigo dut, Missourin ere bai, baina bertzire batean, Kansas City dagoela Springfieldetik 3 ordutara. Hor badut nire txikitako, gazetako lagun bat, han garitu zela bizitzen, eman behar dizut bere kontaktua, noizbait zerbait pasatzen balin bat zaizun, deitu. Deitu. Hemendik, 3 ordu, hemendik Santanderra da kasi da, baina, bueno, han distantziak gutiago iduritzen du. Eta nik, bale, lasaitasun puntu bat eman zidan ere bai. Eta oroitzen naiz, zen larun bat. Eta txalean jokatu ginen partidua, eta gero, partidu jokatuta gero, hanginen afaltzera taldekideak ostatu batera. Eta hasi ginen ostatuan sartzen, baina aurkeratu ginen, sin mas, ostatu bat. Eta hasi ginen baian xertzen, eta derrepente hitzen dut Uxoa. Baina gainera nire izena superrongi pronuntziatuan, imposible zen nire izena inongi norbaitek erratia. Eta Uxoa, eta guajilatzen naiz, eta justo ostatuko eskina batean, bazen pareja bat, eta gizona hasi zen ja xutitzen ere gana tortzen. Zerekien hortzen? Nik ni idea, eta erderaz, eta zuzara Uxoa, eta ni, bai, eta ni naiz zure osaba euskarren laguna, errantzian bere izena presentatu zen, eta ni, buah. Ja, ze koincidentzia, Baina, eta ni, nola zagutu nauzuta, de repente ikusi dut zure unibertsitateko txandala, eta begi horiek ez dakit oroitarazi naute zure osabai, erran dutela, hori izan barra da Uxoa, baina eske pastu ziren ja 2 urte. Eta galitu nintzen... Flipatuta, bai. Eta gainera izan zen, torriak ziren bera eta bere emaztia Springfieldera, asteburu pasa, erran zuten bagazi etxera, baina lehenbiziko afaldu behar dugu zerbait. Eta aukeratu zuten estatu hoi, sin mas. Izan zen... Patua, ez? Pasada bat, bai. Ze guai. Bai. Ba, mila esker Uxoa, elkarrizketagatik. Mila esker zuei. Baina nire daukat gauza bat buruan. Nire duzu niri erakustea futbolan aritzea. Boa. Serio? Pizkatxo bat.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.